Otzones estorain deitu dugu, kaixo egunon. Kaixo egunon. Pobretzeari stop kanpainaren baitan eginen duzue gaur azoka, nekazari eta abeltzainen egoera larria dela ohartarazi izan duzue. Bai, nik uste dut egoera larria dela guztientzat. Da larria gizartea kontsumitzailearentzat, herritarrarentzat, langileentzat, baina baita ere gu batetik inflazioa goraka doa eta horrekin batera egiturazko arazoak azkartzen ari dira edo larriagotzen ari dira eta horiek hartzen ari dena da kasu guztietan eta gutxigo, eta aldi beren ere gertatzen ari dena da beharrezkoak ditugun zerbitzu publikoak ere murrizten ari direla, ez. Orduan, ikusten ari garena da, pobretze bilakaera honetan, jendarte guztiarenan, oinarrizkoa den elikadura eskubidea bera ere goela. Eta kolokan egote horretan, gertatzen ari den beste elementuetako bat da, kontsumitzaileen elikaiako kontsumitzeko modua bera ere eragiten ari da, ez da. Joera nabarmena bat dago, jaki prozesatu eta kalitate bajukoak erostea bihurtzen ari direla, oinarrizko elikagai beharrak asetzeko bidea, ez, eta guk gaurko adierazi nahi dugu, sabela betetzea eta osasuntsu elikatzea ez dela gauza bera, eta horrekin batera ikustarazi nahiko genuke, elikagaiak, bertako elikagaiak kontsumitzea dela elikadura osasuntsu baterako bermerik. Gazteluko plazara gerturatzen bagara, eguerdian zer da topatuko duguna? Aurkituko ditugu, sasoiko elikagaiak, 10 euroko saskik prestatu ditugu oinarrizko elikagai batzuekin, hor sartuko dira sasoiko barazki eta frutak, ogia eta arrautzak. Hauen nolabait ere oinarri bezala hartu ditugu. Eta esan duten bezala, 10 eurokoak izanen dira. Gutxi gora bera kalkulatzen dugu, saski hauetako batekin, egun baterako 2 pertsonentzako oinarrizko elikagaiak direla. Honek ez du esan nahi egunero gauza beraian behar dugunik, ez da? Baina, hau bai dela erreferentziazko zerbait, ez? Eta honekin lortzen duguna da, elikadura bermatzeaz gainera, aldi berean, tokiko ekoizpenei laguntzea, ez da? Zabaldu nahi dugun mezua hori da, baserritarrei edo nekazariei zuzenean erosiz, eta tokiko lokala konsumituz, ez? Lortu dezakegula batetik herritarrak modu, pobretze egoera honetan, modu osasuntsu batetan elikatzea, baino lortzen duguna da, kapitalaren interesen arabera antolatuta dagoen
elikadura sistema horreri alternatiba egoki eta osasuntsu bat eraikitzea. Ez orduan, hori da ikustarazi nahi duguna gaurkoarekin. Bada gogoratu hitzordua eguerdian da Gazteluko plazan. Gotzones Estorain eskerrik asko gure deiari erantzuteagatik. Eskerrik asko zuei.